14 eta 15 mendeetako segurako maketa egin du Rafa Berasategik. Erraztiolatza erakustokian dago 96 eraikinez osatutako maketa hau. Garai hartan, segura nolakoa zen erakusteko egin du lan hau. Berez, almendra estruktura, ez bariatu ezer. Segura mantendu ditek, eta dek eskalerren dagoen herri bakarra mantentzen duena. Eta horren balore gehiago ematen diok herri, olako maketa bat egita, ez? Jendeak ikusteko nolakoa zen garai hartan, ez? Bere neurrie bate irurogei, bider larogeiko nerriko hainoan, pixkat ikusteko, zen txikiko egiten batek ez baloratzen etxek eta nolakoa ziren, etxek egurrezko tituan, ez? 15. mendeen erdialdea zituan ja, harri ezartzen ez dela da egurrezko. Gaztelak, zamarradek, gaztela honea zartu zala, 13. mendea ziren, eta hemen entzola izugarrizko aldaketa urbanistikoa eta eragozitakoa, baina hemen lurralde hau Nafarroa izan nuan, eta Nafarroa izan da gaztela bihurtu ziren zen Gipuzkoa eta Bizkaia eta Araba ez zitzen gara hartan, gerozko izena dituk. Eta hau behartzian, hau eta gero onduenen ordizi, egin zuten muga Nafarroa ikendutako lurrak egin zuten muga hori zaintzeko. Horregatik segura arresi duen da nahi da, bezala ze sentiduzek olako herri bat egitea, ordizi bat egitea, gero ordizi bat egin berdin. Garai hartan, segura hiri bat bihurtuan, hiri bat dian. Azkenen, gaur Donostian bezala, garai hartan, segura zian hemen Arroneko hiriburue. Gero Tolosatorik gerozko dituk, eta gero horik egiten juntzien bitarte, bezala, eak bere katuela zela etxena. Segura ikusitzen zeuken, 1000 biztale, garai hartan, Gaina, arrezitu herri bildu horitan, etxe osatuta autentzia, etxe dana bete-bete inda, eta horrekatio, zartzitu dana barroa, baizatzutelako, bai hemen zeon gaztelako ejerzitoa, hau ejerzito osatuta zoan, hori ez izaten, baina ejerzito osatuta, hau hartuta zoan lurralde hau. Eta arrezik, zainteko, hemen iziborezko seguridadea nabaritzen ziren, eta horrekatio, zeoan hainbeste jende seguran. Etxe bakoitzek izituan baratzak arrezin barrun. Hori kurioso, ez? Gaurko baratza nolarik, baratza berantza dugu, ez? Gara hartan, baratzak egituan etxe eta arrezin tarteko uekortan gaurko nuen garajein da daudenak, hortan dituan baratzak. Gero sorok eta zeukestean maduran, ez? Iztera baratzak. Eta gero dezakertuta zago gaurko nuen kale bat, Eliza eta Arbolari tarteko kale bat arrezitan jo zijona Santa Maria kalea. Erreuan, 1822an. Eta zontxituan herri osoa, dena. Gehitu zemak ere elizatxo bat, esaten ditek, bestana zontxitu. Gehi baitako arreziak eta torreak. Hortiozeki hau, segurak torre batzu zituzela. Etortzen da jendek esan dike, beko portalen da goiko portalen torre zituen, da nik oindala 15 urte ideek ez neukean. Eta torre zituen da, bai, hoxen, zeok idatzi bat zeok, lehen ezan detena Juan Bigarrenak idazten duen segura. Eta gero seguran dokumentu bat zeok 1923koa, horren bukatu zean, 1924koa, azte dela, bai, gutxera bera, eta han azaltzen dek, obrak egin behar direla, arrezi danak bukatu, gehi eroita dauren torreak. Eta horregatik dakigu, torreak izateituan garaia normalean errege bidean. Eta errege bideadek hemen goen garen kale nagusi hau. Horregatik zarrerak eta girterak. Alde menekotako gehien gehien bate nekazaritako terrenotek izateko lekuk. Baina importantek nahi joan beko portaleko eta beko portaleko. Eta horren bitorre zirela. Osina ondoan daun zarrera edo Nafarroko ateko berezitazu bat. Zeukelako beste ate guzi lauek dituan ate normalak egiten zinak, baina beste Osinako edo Nafarroko ateko zarreirak ezian puente lebadizo, gaztelutan bezala. Eta egiten zen, jaisten zanen, egiten subi. Iotzean gora eta itxita erabat. Eta hori dokumentauta zegok, hola zegoela.